urte eman ditut Kariben, 7 Kuban eta 1 Dominikar Republikan, muga egiten duen hirian, Haitirekin muga egiten duen hirian da Jabonen. Eta egia esan Euskal Herria bueltatu naiz, Kuban behintzat sufrimendua zelako niretzat nagusi, jendearen bizitzeko zailtasunak eta gero gezurra nonahi. Dena esateko dena oso ondo doa, baina gero bizitzeko larrialdia, lapurra eta nik nahiago nuen zentzurretan ona etortzea. Aukera nuen Dominikar Republikan izateko, baina ez nuen ikusten gure etxeetan etorkinei, haitiarrei leku egiteko kapazitatea genuenik. Orduan nahiago izan nuen Euskal Herria bueltatu. 8 urte joan nintzela eta Euskal Herria utzi nuen gatazka artean oso bizirik, gatazka politikoa eta ondorio latzak, bizi izan dakoak askok eta askok denok neurri batean edo bestean. Eta zentzu horretan hori azpimarratuko nuke eta alde horretatik ikusten dut beste egoera bat dagoela. Behintzat zenbait jende ari dela egoera hobetu nahian, sufrimendua nola ez baztertu, baina nola gainditu, eta badira horretarako bitartekaritza lanak, eta badira baita gure artean ere, Loiolan ikusi ditut ere, zentzurretan bidexka batzuk ari direla egiten, jendeari laguntzeko. Daut ditugun, zauri horiek eta nola sendatu, bestela ez da bizimodu desastrea. Eta zentzurretan ikusi dut egoera hobea, eta baita euskararena gustatu zaite egun hauetan hasitako hor iniziatiba eder hori. Bai. Egia da sufrimendua egondanean leku batean izan daiteke familian, izan daiteke elizan, pederastia egun hauetan eta bola honetan, baino izan daiteke indarkeria politikoa, bai talde batek erabili duelako eta baino bai estatuak erabili duelako, torturak eta hilketak eta mila gauza. Orduan pertsona batek, sufritu duen batek, bere barnean aurkitzen ez badu min egin duenari, zuzenean berari edo etxeko bati, baina baita neurri batean berari, barkatzeko biderik aurkitzen ez badu, nik uste bizitza oso gogorra egingo zaiola. Eta gainera nolabait barrua ere usteldu esan dezagun, ez dakit nola esan, gorrotua, eta nahi duzu besteari mendekua edo ia gaizki joaten zaion dena, ez da bizitza. Orduan, lehenengo pauso hori nola lagundu barkatzen besteari, eta besteak ez du eskatu behar barkamena, eta barkatzea dago norbere barruan, eta hortan laguntzea gero, ja berradiskitzea beste kontu bada. Zailagoa eta batzutan ezinezkoa. Durangora etorri naiz, nik ez nuen eskatu nuen Donostian dagoen Loiola etxea ezagutzen duelako eta horrelako zerbaiten parte hartu nahi nuelako, baino esan ziaten hemen arazoa zegoela jendea edade handikoa eta horrela nire Jesu lagunak eta orduan esan nuen bai oso ondo baldin badaude atzerritarrak gurekin bizitzen eta 11 urteia gurekin dabiltzanak urtero aldatzen 4 pertsona. Esan nuen bai, eskua luzatu eta konpartitu batez ere bizitza, hori nahi nuen, eta zentzu horretan oso pozten nago. Bueno, ikusten dut badagoela kontzientzia ere inguruan zenbaitengan Euskal Herrian merezi duela laguntzea, nola edo ala zer egin eta ez erresa, baina baita ere badago ulertzen ez dutenak, ez? Eta trista da, Euskal Herrian joaten bazara edonora euskalduna daude, euskal jatorrikoak, ara, joan zirelako, nire kasuan, nire amaren aitonak edo ezakit amonak edo, ia kasu guztietan, orduan nola egin hori ere beste kontu bada. Ez da erresa, milaka etortzen badira eta nola onartu, nola lagundu, baino ez jarrera negatiboa, kontrako, hori iruditzen zait, ez duela bat ere laguntzen, ezertan ez. Egunkaria dela eta alde batetik nik pakea handia daukat eta min egin didana izan da batez ere ikustea bai Joan Mari zea Torrealdai, bai Martxelo Otamendi gaizki ikustea, sufritzen minbizia dela edo ez dela eta beste batzu seguro nik ere, baina ez dut horrelako harremanik, ez? Biaiboekin bai, horrek eman dit niri olako kolpea. Ikusi ditudanean, hobetzen edo esan dut, bueno, zorionez, buelta eman diote, nola bait. Eta zentzu horretan, historia tristea, baina ikasi egin dugu, astakeriak egiten direla, eta
atzera begira bizitzeak ez duela zentzurik. Aurrera begiratu behar.